Gutxi falta da iristeko, ezta? Motel, nekatu altzara. Ez, zuregatik esan dut. Kameraren pixua eta... Nigatik ez kezkatu. Sekulako gogoa daukat grabatzen hasteko. Ikusi duzu pelikula? Irati filma? Bai. Ba, oraindik ez. Beti joateko gogoz eta... Zuk bizkarrekoak merezi dituzu. Arrazoi duzu. Gustatu zitzaizun? Izugarri, bikaina da. Tira, gutxienez, paisaia ikusteko aukera izango dut orain. Hau da, hau. Pelikulan bertan gaudela ematen du. Zederra. Ikusgarria da, bai. Aristokia. Badakizu nondik datorren izena? Ez? Hori ez zuten pelikulan azaltzen ezta? Txotxoloa. Tira, Aristokia du izena. Parean dauden zuhaitz asko, aritzak direlako. Aristokia. Ados, logikoa da. Bukatu da klasea, Maixu jauna. Bai, lasai. Hasi grabatzen. Ara, bateria agortuta. Atzo kargatzen jarri nuen, ba? Ekarriko zenuen beste bateria bat, ezta? Bai, noski. Peio, ordezko bateria. Ez dakin non dagoen? Benetan ari zara? Bai. Orain nola egingo dugu erreportajea? Ba, ez dakit. Akaso bateria hau erabilita? Peio, nondik atera duzu hori? Autoan ahaztuta utzi duzu. Eta isilik hartu dut. Lerdoa. Nork merezi ditu bizkarrekoak orain. Zuk. Denak.